Eta guazen balen bizikoarekin eta nola ez, Dragoi Bola aipatu behar dugu. Dragoi Bola euskal belaunaldi oso baten marrazki bizidun kutxuna izan da, eta da noski oraindik ere, eta izango da. Eta Son Goku pertsonairik maitatuenetakoa, ahots berria du, gaur ilusioa handiz dator guri ahots hori nola jarriko duen, eta horrek beregan ze impactu, ze reakzio sortu duen kontatzera. Biba Gaizka Soria! Kaixo, Gaizka. Arratsaldeon. Ongi etorri. Eskerrik asko. Gaizka, zu betianik izan zara Dragoi Bola zalea. Bai, betianik, bai. Eta orain, zu zara Dragoi Bolaren ahotsa, esango dugu. Bueno, Gokuren ahotsa. Dragoi Bola ahots pila ditu. Zehaztuko dugu hori, ez da? Bai. Zuretzat ze izan da, Gokuren ahotsa izateko proposamen hau jasotzea? Bueno, lehenik eta behin gauza oso arraroa. Zeren, esan duzuen bezala, nik txikitatik Dragoi Bola ikusi egin dut, bideojokoetara jolastu egin dut, guzti hori. Eta orain, Gokuren ahotsa izatea, kriston ardura da. Duan... Deitu zizuten momentua, nolakoa izan zen, edo ez dakit casting bat egin zenuen, nola izan zen? Bai, casting bat egon zen, eta Japonian erabaki zuten nori izango zen Gokuren ahots berria. Japonian? Japonian, bai. Japoniarrek? Bai. Ez bereiek egintzen dute, ez da? Bai, gu horretan ez errez. Eta, bueno, lankide batek etorri zitzaidan, eta esan zidan, zorionak Goku, nekien ezer. Eta nik zer? Eta berak, zorionak papera eman dizute. Eta niri ez dirate deitu, ez dirate ezer esan. Eta berak, barkatu, nekien, eta nik txantxa bat baldin bada, hau oso serioa da. Eta gero, nire lana bukatzean, joan nintzen, eta horrela, atetik agertu, eta txibatu egin dira. Eta baina egia da. Bai, Gokuren papera eman dizute. Eta orduan, kriston poza, kriston urduritasuna, bai, eta kriston ardura. Eta arrotasuna ere, bai? Bai. Arrotasuna eta ardura, batez ere, aurrekoek utzitako ondare bati jarraipena emateko aukera daukazulako adibidez? Bai, eske, Sebe eta Josebaren lana izugarria da. Orduan nik uste dut horregatik eta gainera Goku oso pertsonaia garrantzitsua da, guztion bizitzan. Orduan ardura hori izatea, wow. Zuk aitari deitu zenion, ez da? Bai. Zure aita oso Dragoi Bola zalea delako? Bai, beti danik. Bai. Eta, berak orain Alemanian bizitzen da, eta orduan ezin nion aurrez aurre berri ona eman. Baina, bideodei bat egin genuen, eta nik logelan neukan Gokuren kojin, horrelako zerbait hartu nuen, eta aurpegian jarri nuen. Eta bideodeia hartu zuenean, ikusi zuen nire aurpegia, Gokuren aurpegiarekin, eta barrezka hasi zen, eta oso pozik, eta oso harro. Eta nola daramazu, ze pentsatzen dut, hau zeuk esan duzu, ez da importantea da, pertsonaje oso importantea da Gokurena, eta honekin zuk ere bizi egin behar duzu, ez da? Horrein, tartekan hastuko zara Goku zurekin, zu Gokurekin, nola bizi duzu hori barrutik? Saiatzen dut asko ez pentsatzea, baina, azkenean, nire lagunekin, nire neskalagunarekin, eta nire familiarekin horrela geratzea, hitz egitea, eta egotea lasaitzen laguntzen. Horrek lasaitzen zaitu, ez da? Bai, hori da. Ondo. Gaizka, ikusi edo entzun egingo zaitugu, nahi duzun bezala, begira nola egiten duen Gaizkak Gokurena? Kaixo, Goku naiz! Vegeta Whisekin entrenatera joan beharko ginatekela uste dut. Zer? Etzara etorriko? Zer arraio duzu gaur? Zuk zer ikusi duzu Bulmaren sabel handiarekin? Ez ditut gehiago jasan! Zeno handiari beste txapelketa bat antolatzeko esango diot. Ez tarria. Etorriko? Zer arraio duzu gaur? Estarria, ez da? Nola gelditzen da estarria? Horrela, oso txarto. Goku oso pertsonaia zaila da,
nik uste dut egin dudan pertsonerik zailena. Zer du ba, zailetik? Ba, beti oso goian dago. Oso pozik, edo oso juka, edo oso guztia. Oso intentsoa da, ez da? Bai, hori da. Orduan, eta gainera ondo egin behar da, pertsonaia. Pozik baldin badago, ba, pozik egotea merezi du. Eta nire eztarria, ba... Eta erremedioren bat erabiltzen duzu eztarri hori pixka bat goxatzeko, edo? Ez, erabili beharko nuke, baina ez dut erabiltzen. Gero, ba, etxean heltzerakoan, ba, mantita, sofa, eta isilik. Eta orain denok jakin dezagun, zure lana nola izango da? Zuk egunero egin behar duzu lana, edo zenbatero tokatzen zaizu Gokuri ahotsa jartzea? Bueno, orain atal guztiak amaituta daude. Ados. Baina, bai, egunero agian 5-6 atal egiten genituen, eta hori bakarrik Dragoibolaren lanaz ari gara, baina beste proiektu batzuetan sartzen bagara, ba, kriston eztarriko mina bukatzerakoan. Eta orain nola zaude, noiz hasi zinen, ahotsa izateak ze esan nahi du, ze suposatzen du, zenbat lan, zenbat egun, ze kapitulo, nola dijoa kontu hau? Dragoibola Super 121 atal dira, guztira, eta egon ginen nik uste dut otzailetik, edo martxotik, nik uste dut abuzturan, bai. Orduan, ba, hilabete pila bat, eta gainera esan dudana, beste proiektu pila bat bai genituen. Gaizka, Joseba Etxeberria lehen aipatu duzu, beste ezagutzeko aukerarik izan duzu, berekin egoteko aukerarik? Ez, usatuko litzateke, baina... Erki, pasaden irailean hil zitzaigun, eta pentsatzen dugu zuretzat horrek ere bereziago egingo duela, ezta? Bere jarraipen hori edo ahotsaren ordezko lan hori egitea. Jo, azkenean... pena handia ematen dit, gainera hori, ez ezagutzea, ja ez da egongo horrelakorik, horrelako aukera egongo, baina, bueno, nik azkenean espero dut, Gokuren interpretazioarekin, pixkat Josebarengan llegatzea, edo ez dakit nola... Omenaldi txiki bat bada. Bai, hori da. Guk ere egingo dio, gure omenaldi txikia Joseba Etxeberria Uriartek honela jartzen zion, honela egiten zuen Gokuren papera. Son Goku naiz bai! Arrituta? Aurrez eta biok batera erasoko diogu, nik horixe nahiago! Zara! Bai, baina... Haupa, ni Larrabetzuarra naz, Joseba Etxeberria. Hortxe ikusi dugu, eta egia da, askotan entzun dugu, eta ez dakit, orain konturatu gara, bai hori Gokuren ahotsa zen, eta hemendik aurrera jendeak zure referentzia izango. Bai, bueno, nik gauza bat argi utzi nahi dut, nik ez dut aurreko Gokuak ordezkatu nahi, eta Xebe Goku izan da, Joseba Goku izan da, eta Goku izango dira betirako, eta orain niri tokatu zait, baina ez dut inork ordezkatu nahi. Erki. Kamehamearekin zer moduz? Ondo, ze hori da... Itz klabea, ez da? Bai, bueno, gutxi gora bera. Con mucha fuerza eta batzutan errepikamen batzuekin, bai. Bueno, ikusiko dugu, Kamehame. Venga, ikusiko dugu, bai. Begira, Kamehame. Oso ona! Hori irrintzi bat botatzea da, ez da? Zer hauza? Gainera hori izan zen nire lehen Kamehameha. Bai, Bai. Serian agertzen den lehenengoa, eta, bueno, eltzelan. Nork ez du Kamehame bat egin bere bizitzan, eh? Nik uste denok egin dugu noiz, bai? Denok egin dugu noizbait, eh? Hori ardura handia da, hori ere, eh? Gero, zehazki ongi nola esaten den, nik uste denok desberdin egiten dugula. Bakoitza berea, irrintziak bezala, ez da? Eta dantza bezala. Oso ona. Gaizka, beste ahots bat esango diogu orain. Sartzeko, beste lagun bat ezagutuko dugu.